zer? Idoia, baldaukazu, hau baino makila luzeagoa duen erratzik. Ez naiz lehioetara iristen, konbidatuak datoz bazkaltzera, eta ja pixka bat kristala garbitzen ditudan, lotxagatik bada ere. Ai, zenbat lan ematen dizuten kristal horiek. Bai neska, teilatupeko etxean bizitzeak, hori du kalte. Polita bai oso, baina noizean behin kristalak ere garbitu behar izaten dira. Ta orduan bai komeriak, makila luzeko erratzak, eskailera, tramankulo guztiak gutxi izaten ditut. Nik zupain eskurago ditu kristalak, baina ez dut garbitzeko alako krinarik. Askoz ere zabarragoa nahi zure aldean. Nik, ez kristalak, ez alfombrak eta ez ezer. Atea itxita kalera egiten dut iez. Ez dut gogoan azkenekoz kristalak noiz garbitu nituen ere. Baina zukarraza duzu, zikina estaltzen, kortinakin tapatu eta kitxo. Bai, hala da. Ta tartan ama ere etortzen da eskuba botatzera eta orduan. Mesedez Idoia, ez da gia izango. Zuk ez duzu lotxarik. Denbora gutxi dut jone. Lana, ikasi, entzaioak, kontzertuak. Enaiz bizi etxerako, badakizu.